Musika zuzenean telebista saioa Ondarrura etorri da gaurkoan, Dena taldea ezagutzeko. Jimi Hendrix eta Frank Zapparen muralen aurrean egin dugu hitzordua, Beñat, Xabat eta Unaiekin, argitaratu berri duten ezer sentitzeko diskoa gertutik ezagutzeko. Zuzirik ez daukat zuretzat, sentzioan eroitako poeta baten kronikak. Hemen dakarkizut prostituzio burizalea, nola baiteko erakusle hosi baten bila! Ondarruko musika eskolan elkartu ziren eta bertan sortu zen taldea eratzeko ideia. Taldea garatu berriz entxugu lokalean egin dute. Bueno, dena hasi zen 2017ko urrizinero, eta hasiera baten zen, bendun joteko Txilixoka festivalinero esango, amentxo Ondarrun etxe zen kontzertu multzo bat, herrikunak, eta hasiera baten horretzetako batu dinean, da Beñat eta Unai zen txikitxastik eskolatik, da ni Beñat ezautzen eban, jaso nintxat netik basikamente, baina Unai noan ezautzen. Orduan, Unai ezauten eban, entzatzen hasen janin. Ez que ezautu ginen alkar musika eskolan, porque musika eskolan etxe zanolako konboet izango zanela musika eskolako ekintza bat morun, osin kontzertu jotezin, bertan ikasli batu eta irakasle batea eskanta batzu ikasi, eta ezin maz, nik Unai hortxe ezautu eban, eta Beñat eta ni aurretiko zen berbain rollo talla de txeko ero joteko ero zoze, eta Beñat ezautu bajista morun fitxako da, bale, eta esan txanda da baitz. Boixe. Nik izan, badatzela bizkat onxa bat ez be, musiko ekuna, baina niri adibidez partiduak irakurtzen jakitxik ez duzte egiteko lagundu, otzan inkantak etxu. Gitarrin ganako kontrola ero ondo, baina zatzanin amentxe estudixun lokalin sartute, lantxen sorturi kantak eta bizkat jugu bat eta instrumentu. Batean definitu beharrez gero, rock talde bat da Dena. Hori bai, musika eraginak askotarikoak dituzte, tartean stonerra, metala edo hardcorea kasu. Eta nire oso entzun dugu, nintzate gure inguru oso rockerura. Natxe bizkate ondia hasiran, hasta elektronikite asko sartzen da fuerte eta bizkat erritmo latino eta baina gu rockaz hasi bat eta uxe ezautu dugu. Stonerra asko guztat asko, ongo boladan. Eta holako elektronike bastante guztan asko, holako alternatibo, rock alternatibo bai. Nik ez honeko hortxek izan dilez, diskoko lanik, hardcore bai. Baina bai, zimaz horretxetik, diskun gexen azpimarratuko nukenak. Nik izan nuke hardcoreetik asko daukela, rock alternatibotik bai. Atzanin intentaten dagoelako ez xiati rock simplite, klasiku, bizkate guztan asko bizkat fortzati zati hau zelan nire entzulik zati gauzako lagosik. Da bai, bizkat post hardcore ero post dauken zez ero. Denborarekin musika eraginak aldatu dira taldean. Talde berriak deskubritzarekin batera eragin berriez busti dira. Hasiera baten, justo, hasi ginean, Beñat eta nik asko entzuten berri txarrak, muerte. Da Unaiek entzuten berri txarrak, esan berri txarrak ero, baina hasiera baten, lehenengo kanta berri txarraken egin zin. Porque hoxerak esen guztan askune eta influentzia asko ekirau. Baina, irurte pasata, talde asko deskubrerau, jo que sé. Tulero, Biobelgrado, zelan zan? Hone frantzesak guztan zuen zelan zin? Frantzesak. Bai. Lago zertzimaz talde asko deskubrerau. Da horre sonidun influin jo. Nik izan eran musika barrein ez den entzuten, odela gitzia zin entzuten, de hecho, berri txarrak. Niri behintzat Lizabok eta dutek oso fuerte kostan. Da hoxe, bizkate nire gurasu entzuten bene dut eta horre irekiatek eta hori epoki bizixamen da
Bizkat deruzte, transmituzte hori dana eta niri jozta fuerte lisaok eta dutek asko, lehengo horrek bai, asko hori izte. Eta beste talde batzuk konfinamentu deskubrien duna, igual direkto baten ikusien duna YouTubeen, hau bene sonido asko usta, ez da, holako xe puntualak bat ez. Ez ki kantetan talde asko horaz kontzentrata esan honoke ez. Odolez margotuko ditut nire Espainiak bakardaren zulotik datorren xantropoak zureak sentiren. Diskoarekin batera zenbait bideoklip plazaratu ditu taldeak. Irudi eta musika maite dituzte, eta sarean zenbait bideo ikus daitezke. Bideoklipe gara enun hementxe Asterikako lago pabelloi handi baten, da asimaz atzalde baten genuen dana. Bueno, goxin jugina monta genuen, da la genuen dana gaur guztua, asimaz aplixa monta, atzaldi nahia, eta parator duenean hori bai, porque genuen, karo, zati bat bideoklipan ikusten moen desati bat arkixin, oza, itxan zen atzaldi da ero gaba. Hori proiektoraz da genuen gauza guztik, da bastante gustatzen etxan, oza, esperientzia politxe izan zen. Bai, intenta izan dugu beti musikiaz gain zeus etxi, ze guztan asko hori ikusti, atzanin akompainati bideoklip bat, ikusten asko ikusti audiovisuala, zeus dana barne biltzen da bela gauza, eta bai, zain juro audiovisuala. Bideoklipak bastante ondo reflejatzen dauz erdizen itzago direktu gero esango. Crowdfunding bidez finantziatu zuen diskoa taldeak. Era berean, sarean digitalean edo C formatu fisikoan eskuratu daiteke egun. Behatei okurriakoan, idei, eta izan zen, nahiko ondotore asko nahi izan, ze ez gaukagun txoitxikirik. Eta, crowdfunding esker lortu dugu diskoa tatati, eta horretxeaz lortu dugu hori, diskoa tatati, eta jende oso majo, izan lortu egin duen bera birgen duen diru, eta agixo behar guztot, lortu egin duen. Disko lortu lehike Ondarruko taberna batzutan eta denda batzutan, internetetik lortu lehike Bandcampen eta Gasteizen vinilora dendan. Diskoa Mutrikuko Ame estudiotan grabatzen da, Axular Arizmendiren gidaritzapean. Taldeak ideiak garbi eraman zituen estudiora. Xularrek nahiko lagunduzku, porque, nax eta, karo, talde asko juten di estudiure jakin baik ze naira ben, ero sonido bat, ero, karo, goju ginean ideak oso argia eukitxe. Honen izan Xularrek, gauze sonido nahi rau, kasuntan izan zen nahiko sonido Viva Belgrado, ero onlako esan txako ez. Eta, eskarra gorretxei, porque bestelan izango izan kiston liu, da Xularrek goxe. Asko lagunduzkule bai idea bizkat fijaten launduzku ez, da zimaz, gore sonidu bizkat gexa laguntzen ero esango topateko. Batez gitarrin sonidu bilatzen launduzta. Gero ni eulen nintzen, igual konfinamento gara esan efekto barxak eta bilatzen da sonido diferentik bilatzen. Da bai, Axularrek launduzta gitarrin sonido basi, hoxe finkartzen da gero hautzetan launduzta bizkat registru horietzen, finkatzen. Zanin zelan imagina hau ezin holanik kanta, hau holanik hobeto intxik, bizkat hori. Maketi iruntzen gintzen, urtarri ginen, urtarri ginen. Juginan beraz horratxa, disku nahi duen lagarra bat, erakutzi gintzen, zer geukan, da ja oso argi geukan, zela guixan izan gazi. Beñatek jotzen ditu gitarrak. Amplifikadore eta efektu pedal ezberdinak erabili ditu grabaketan. Kantu bakoitzari behar zuen soinu emanez.
osea, hasieretan zean dana, ez da, oso gogorra, nik hasiro behintzat, osea, lehen zan, rollo, dana gitarria zen bizanla. Da hon ikasiro bajuke asko komplementaleikela eta bizkat gitarria zelikela gauza, bajuk etxen egin leikela, potentziximon leikela gitarri ez dauguna eta bueno, nahiko simpli ibiltzen dut bat ez, ibiltzen duten atizela bizkat arraruk, baina bai. Osea, ibiltzen dut normalin distorsiñoi amplixana eta gero beste bi distorsiñoi diferente eta gero efektu zoruk, reverb dela isak eta alako. Horrek albidez ez da, neure txorra getxi gitarria, ez da pedalakin eta bai. Batzutan gatxo izan da kantata gitarreko eta baina bai, ondo. Unaie jotzen du basua. Soinu ezberdinak probatu ditu estudioan ere, eta Xabatekin batera base ritmiko potentea osatzen du. Bai. Xabatek egiz izan oso fuerte moteta bat eixiai, eta oso asko beteten dau. Eta gero nik itxoten banjun lineakin, ero bete etxen dau eta bizkate gitarrera kompainia etxotza. Nik uste dut irure hilak zule gustaten, horarik atake askoko baju, hori kankara gutxetan dena. Eta nesire laganik grabe potolo bat entzun, oza, geixa bat eteko. Hori asularrek eman, kemper bateaz usteot, beran ez du izun. Gero nik irabiltzoten era direktun, beratek lagatako distor bat uste dela. Distorsiño bat irabiltzen dut. Eta nik egin izan asko ez dut ikutzen, ez dut gertzen. Baina horretako bainatek eta asularre landu nituen. Eta nire bagarri pasatena, hoxe. Manplisi ikusi izan da eta bajo gotea. Xabat da taldeko bateria jotzailea. Gazte hasi zen denborrak astintzen, eta jotzeko era energikoa eta indartsua du. Eta jolo bezala, ikasteko orduan, metalika asko lan guzta, bi hauek gradote guztazta, da bastante absorbirot batexatik, da menuke irrekalkako esa, baina bai, gexen bat, horretxek. Bai, bastante harinen genuen, Osea, aia ginen egun batean monta genuen, da hurrengo nintzen ginen, ordu bete ero. Zimaz, bombo ipini ondo, kaji para kaja, bueno, kaja para kaja proba genuen, bai hori bai. Afina, da, osea, kanta, egun baten ineban disko gozu, basikamente, egun baten gozu. Egun bat oso graba, da listo, bat deixa guzti grabata. Asi ma sonidoaz be gusta batu nintzen, doxe. Ongo diskuntaz, kanta asko ez da solako harina dizenak, baina nik ustean azta bateixatek atatea juten azenin, bizkate ekilibrixero mantenu di rollo tranquille eta batzutan pasti mobiako ninemon pastilli eta sin más. Nik betzot ondorara balantzea da disku. Sonido bateixaldetik bai. Gitarra jotzeaz gain, ahotsak ere sartzen ditu Beñatek. Garapen handia egonda ahotsen lanketan. Taldeak sarean zintzilikaturik dituen maketako kantuekin alderatuta argi ikusten da. Kasiro bizkate neure punto floju gero bizkate ulertzen da zeintzut izan ikasten. Da orduan punto hona dakatenak hortxek esplota eta holantxeren birotela. Komoduen sentidu nizien, hoxe. Da keu agirretxea asko lagunduzta hotzin eta hori txoen disku preparaten gozela beraz bat nintzen da zelan hobetu lehen. Osea, igartzen da bai, kanta zaharretan bai, hori. Osea, bai, ahotza nela kontrolatzen da, igual urratute. Da honik azeio bizkat, igual, spoken word eta deskurri hori bai, eta melodia bai kantaten da horre komodo sentituna da, bai, diferentik, ahotza registro diferentik. Komodo nazen mitxartin aprobaten jugona da hoxe. Efektuk, atzanin ibiliro, bizkate bario imoteko, ez dugu efektu asko ipibili, kanta berezixetan igual sartu irau rever asko gexagoa, ero batzutan megafono hautza, baki hau hori txandala atzanin, disku hobetzeko, ero
baina direktun ez dugu, barakia hori ez dugu labiko, baina bai. Bakixen ja aurretik ez gaigun duela diskun hiliko, baina bai. Atzani ez dugu bez asko ikaltzen direktun da, bai. Kantuen letrak ere Beñaten eskutik datoz. Beste hainbat musika taldeen letrak eta hainbat liburu izan ditu erreferentzi taldearen hitzak idazteko orduan. Letra sortzerakun, guztan gazta bizkate gure realidadi islatzi eta hoxe. Eta pentsanean, hasi nintzen normalara morun kanta guztiai letrak ipintzen da. Gero konturaren nintzen, letrai ju atalaikela, imagina, danai gai bat ipinitxe, da orduan bizkat letra batzuk aldatu nean da konturatu nintzen, disku kontzeptuala hilekin nela eta dana bateratut eduki. Eta bizkat hortxe moldaketi inoan lana eta lortu dugu diskoko kanta guztik sentitzia txik berbatxi, apatixi eta bai, guztan gazta, dana loturi dukitxit dugu, guztan gazta letra gaineran, hitze simplikin, gauza asko esati, da bizkat bilaterot hasieran igartzen da metafora gehiago ibiltzen dela, baina intentaret letra simplikin bizkat lortzi. Liburu batzuk irakurri eran bai sortzen da, bai aiaten gatzuz temak ero ze gai nahi jorratu, baina batez fijana letrak egin eran anarin fijana. Berak oso ondotzen da egun nahi noan abiatu. Da bizkat metaforak eta asko biltzen da, baina oso berba simplikin gauza asko esatea ialaike. Da hoxe nahi noan bilatu bizkat. Da liburuk horre atxeen ezke bizkat atenean Bernardo Atxagan liburu bat. Diskoan bi kolaborazioa aipatu daitezke. Arima taldeko Paulek eta Braulio taldeko Rubenek ahotsak sartu dituzte. Kolaborazioa eukien duen oitza kontuan eta aztea kontuan. Bata Ruben ondartutarra Braulio esbaian da beste 11 taldetako. Da bixe, nahi gendun bizkat. Beran ahotze gordine sartu diskunde. Gero beste alde batetik, aspaldi txik entzuten genuen Ariman shoegaze estilute guztaskun pentsatzen genuen berane ahotsak aportatako justo atzaneko kanti bizkat nahiko ambientalara eta asko aportako beran ahotsak da galdetu gentzan da Paulei da baitz eman da dana pozik. Zuzenekoak eskaintzeko irrikaz dago hirukoa. Taldekideek diotenez bertan ikusi daiteke taldearen benetako indarra. Bai, atzanin zuzeneko betiri diferentik, baina nahi izan dugu bilatu estudizun, bizkat
direktun lortuko genuen sonidu, atzanin ez dut nahi kantijune direktu dira eta esati, hau ze putan. Osea, ez dut nahi galtzi, ez. Ba, ontsatzen egoko partin, kuarentenan lau bat joroz, eta harin jau dena batea, igual, berrotomar bat izan di, gexen bat Bizkaixen eta Gipuzkoan, eta lanik gaztetxitan eta lanik jodoz, ez dugu, areto handitxetan ez dugu lanik. Ba, jorau Frukulas Sabataz unik jo genduen aurrek urtein, gero Lukiek Mungixarrak jo genduen behai, Kop behai aurrek urtein Andormatxetan. Sabatak izan dau liarreaz nahi guztako da. Gero Braulioaz joro gontxe ondarreko Braulioaz hemen Beikosina jo genduen. Harimaz guztako askun, zeiak kolaraz egin ja launak dauz eta guztako askun eurakin joti. Da, ez da, etxe kalte be asko guztan asku, mis ontsa urten da benak asko guztan asku, da bananaz entzun dute disko barrexarela probaten da, arekin behi. Taldea ez dago lo une honetan. Zuzeneko emanaldiak iritsi bitartean, entsegu lokalean zirriborroak egiten ari dira dagoeneko. Bai, bagaz pentsaten bai. Harik aurreko balte nuen zimiat eta xabat etxen ointxe basik. Eta ontsartu bidako baju eta abotza. Kanta bat pentsaten. Bai, jazia zuz etxen. Da, bestelan, hoxe. Gernikan dakau? Bai, Gernikan dakau kontzertu Otsaiak eta zazpian Iparragirrerrok elkartein. Eta bai, bitxartein, hoxe, sortu. Tokazku urte bat gaina disko atateko da promozio eta kontzertu eta etxeko, eska komplikau. Eta boix, onto garen gazku, aldizene kontzertu guzti jo, eta baguantati, zimaz.